Emunen lanean hasteakoan, gehixen harritxo ninoa izan zen, ze ondo zainduta persona, ez? Formatzeko, kontziliatzeko, elkarren artean ezaguta partekatzeko, denerako dauela arau bat, o prozesu bat, o tresna bat, ez? Igartzen da jentiak lan ondi zain jauela hort. Kontziliatzeko adibidez neurri mordua dauz, ez? Esaten dana, ez? Bizitza erdigunean jartzian, ez? Jente, muneko lankide asko murrizketan dauz, eta orduan, murrizketaren arabera, bilera goixo ezin bidela, formazioa goixo ezin bidela, itxen dio goixo, ez? Azkenean enpresan funtzionamenduan parte da, ez? Azken baten nabari da pertsonan ongizatean sinisten dela, eta azkenean norbera ondo atorre lanera, taldia ondo ongo dela, eta taldia nobetengo dela lan, eta bera posizio betoriko da lanera, ez? Gainera erresa da ondo sentitze hori lanian, ez? Azken baten bagabi zerbait positiboa sortzen gizartean, ez? Arten dozu emunen zerbitzuen karta, eta azken baten danek dauki onura sozial bat edo, ez? Eta horrek betetzen duzku, gure egunerokotasun horretan, ez? Ni pozik etortzen az lanera, eta uste dut orokorra dela hori emunen.